inguruko herritako jendik, ba, azkenin antzeko itzeiken du. Zerbait, osai, naturala da, normala da. Minon, ja, urrutizioa jo ez geho, eta ja, difentzia nabarmenago izan ez geho, hor bai, ba, gauzari gazten dira, zain, ostras, ba, guk ez dugu, lasaten bat zuko, lasaten zuzita, bai. Zei, txokoltia, deskurritu genuela irunen bakarra esaten zela, eta nintzako txokoltia zen. Bai, txokoltia. Zagit, ez zaiti inoiz okurritu txokolatea esaten zen, txokoltia. Bai, Euskal Kixek joku emoten dabe, bai. Bai. Bai, bat ez behar diferentzia marketan dabe lako, osea, zuk zuri edala konsideretan dozune, zure ondokuek diferente esaten dabe momentuen ja, pues, badagor, zera. Azpeiti eta azkoiti ingurukuk eta, jo, unibertsiaren lekuz ditan, nozte? Eta ekin, bai, gauz asko ikasten dira, ez? Bai, argi itzari, bai, hemen dago eta lepo eta holako gauza, bai, gertzen dira. Tratu aldi magazu. Nio itxan izabide, zarantzako batzuk etorri zenean, eta jila, osten ziren erraten, eta ez zaitza jila erraten, eta ez, hori, beran jaitxun izan dena beti, ez, kasi-kasi hori. Eta orduan, guk honiztan kasi-kasi erranta, beraieko itura dute gile errateko eta adibidez hori, ez? Bai. Otxandixon? Ba, eske. Zezabio. Honen ama otxandixoko da. Otxandixon jun-jun esaten da beti, jo. Ja, badaket, nire ama beba. Ez que oso gracioso, da. Bai, otxandixok ingaina, aramexok dauko, betiko harreman, ez dakit, gatazkatzue, ez dakit zelan esan. Katxondeo hartute, baina, ba, beti, juen, guk juen esaten dugu, eta berak jun. Eta arrasetan juen esateko esaten da fan, fan binaz. Eta guretzako hori oso graziosu, eda. Bai, fan hori, bai, gero, atxabaltan daukie kabiru, famosu, eh? Ba, bueno, ez dakit, batematik usten badaue, nervioso dauela, ero ez dakize, o prixeka, o, ero... Edarrotute dauela, ero ez dakize, eta zera, bueno, kabiru, eh? Osa, bere gorputzien kabiruteko, ez politxeda. Baina hori gupe esaten dago. Baina esaten dago atxabaltu gupe esaten dago. Bueno, baina nik uste doia hori gure injaula, ja, eh? Nahi, eselik, eh? Beti lezakkarrak gure euskarakin sartzen die, eh? Guk... Hitz batzuk difente erraten dugu, beraiek goti behitzi erraten dutena gu goiti behitzi erraten dugu. Portzilitako gainerako herritan erraten da goti eta behitzi, eta txalarren goiti eta behitzi. Goiti eta behitzi. Hori da nik uste dela iparraldetik urbiago daudelako, zugarra murdin ama zugarra murdikoa dela goiti eta behitzi erraten da ere bai. Eta soindua erraten da ere bai. Hori da kontua, hori da kontua. Eta muga, zugarra murdita txalarren muga egiten dute, eta txalarrek sarakin ere muga egiten dute. Eragin hori nabaritzen zaire txalartarrei, bortziritako bertzerriek ez dutena. Guk ez dut jo guaien hitzok erabiltzen baina, bueno, zaket. Betire guain urte batzuk pasatu da gero ikusten zu pozgarria dara ez, erran biharrian... Bai, bineo, erderera joan biharrian... Garai aietan bazilatzen gara. Garai aietan ez dakiz oso da zinta zeizate, ez baina. Eta garai hartan, horren ja ez? Ez, bueno, garai hartan, bak izazkenia, mala urte, juzun inguru hartan... Hitz bat norbaitek arrebes erraten aldi modu nahiz eta bere herrian hori daren eta ja da hiru hilabeteko katxandegoa da. Egiten txarri erra izan ikita ba sakanako gauza asko ditut eta gauza asko nartze ditut eta orduan igual bideo hortatik ere niri agarra jotzeko bazilatzeko askotan izan duda gauza. Zagite fanberga gotatzen duanean ba igual farri egiten dute fanberga ez egitzen. Zer egin xau, bergarako egin beti asentuen kontu da, bergarakua. Eta txantxiko errena... Hori bergarakua da. Eta oinatikuek esketan adoki, graziosu. Eura die, graziosu. Eura, berez ixe die, bai. Aditzetan gu jota etxen duen eurak ekizekin itxie, ja, kuriosu da, ez. Xako eta xat, eta guztete xako, eta guztaitzen xako. Guztaitzen. Niri klasin, benpin, nire napar bakarren, ez, bin, beste bat berakoa dago. Tena Gipuzkoara, kano Donostin, bizkaitarren bat. Eta bi napar gaude. Nik ez dut batuan itenan, nik nire euskaraz iten dut. Bai, erran, hola itzete eskit. Holako gure iteko pasatuko gira beste eskualki batetara. Bai. Batzutan sibe. Ba, mehman. Bai, ez. Zai, zuetan zer edarik ez dutu jefosta. Jefosta emaitea denetan. Eta, bai. Jefosta. Gero, hamu. Dena, uak emaitea. Uak denetan emaitea. Ua, soinua. Ez da u. Ua.
eta jabo ere. Entzua zengira ere batzutan egualdeta jazmintzatzen. Bai, bai, bai. Horrek Bueno, A ver, vale. Bueno, va, gochea, euchi. Hola, coño, cuada, y gusta acertar. Soy nueva, y si hay gusto. Desveñada, abrazo. Desveñada, claro, gusto cuando gusto y muri, me das varias. Te digo que hay que haber hasta su nori, y escucha verá, va, y dan desverdín. Sometenez nik lanian ere ba, beste kaixo, egunon kaixo. Gero orai jaitzen dugu, gero eta gehiago alari kaixo, denerin nik ere jaitzen dut. Ez da... Ni beti da egiteko joko bat, ez da... Guk, hemen dago, orduan pasten da oso kuriosu, eta guk askotan grazia itxikotelan euskiraz eta gipuzkera eta goierriko, ez? Bai, joera hori bat limitetako, bai, egitxe da. Grazia, ez? Bai, bai, ixera. Zea, bi, motel, eta joz, bai, bai, bai. Osea, gure da nien grazia puntu hori gure euskalki zibili biherrien aldatu itxen dugu. Bai, bai, egixe da. Eta, exitu egitzen da, bai. Bai, egixe. Niretzat ez da horren barrekarri hori, niretzat runtagoa da, Gipuzkera orokorrean, Gipuzkoan egiten den euskara, nire herrian egiten denarekin osantzeko bat. Orduan, eta ez dakit oso arrotzago ikusten dugu bizkaitarra, arrotzago. Ez dakit, desberdintasun handiagoan ikusten dugu bizkaitarrarekin. Eta guan tomen gutxi adibidez, egon ginen Gernikan, eta txaldi oso eman genuen, eta gehiagoz batzen mobilizazio moduko bat, ekimen bat egun oso, ez dakit zer, eta egun oso eman zuten, boz gora gaiuke, gauzak esaten, eta ez dakit zer, egin beharra bat gotatzen, eta gora eta bera. Eta gogan dut lagun batek zen dintula eta dikean. Hitz egin dezaten euskaraz, hori itzultzaile bat behar dut, ez dut deusuretzen, ez dut deusuretzen. Eta hor, egun oso horrekin eman egula, baina hasi ginen atxaldea zerbezatan ez da gizien, eta atxaldeko amaila kaldeta gaueat, ja, horren dira ekarrekin, eta bai, joan behar dugu, eta ez da gizien, txanda bas, eta ez da gizien.